Arlusietiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Aliketa, izena, pluralean erabiltzen da, aliketak. Txapa eta pieza txikiei eusteko, alambreak okertu edo ebaki, ziriak sartu edo atera eta barretarako erabiltzen den esku erreminta. Era askotakoak daude, moztekoak, unibertsalak, zirrindolatakoak, argiketarienak eta abar. Adore sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu aliketa hitzarentzat. Kurrikak, orrikak. Hainbat hiztegitara ere jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, ingelesez eta portugesez. Alberto Ladrón Aranaren Arotzaren eskuak nobelatik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Eskuargiaren laguntzaz, Anek leio itxi bat aurkitu zuen ondoko orman. Armi arma edo xagurik ez zapaltzeko kontu handiz, leio hartaraino joan zen. Hautsu zain lehorra eztarrian itxasten zitzaion. Leioraino iritsita, birau bat bota zuen. Kontraleioak iltzaturik zeuden. Sukaldera korrika batean jaitsi eta mailua eta aliketak hartu zituen lanabesen kutsatik.